gaude zuetako asko eta asko izango zaretela, zuen aurrak D-ereduan matrikulatzeko erabaki hartu duzuenak. Zorionak! Zorionak, bai! Eta hori ospatzeko, Nafarroako zenbait udaletako euskara zerbitzuek eta guk jaialdi bat antolatu dugu, bai! Puzgarriak, ezitzailekin tailerrak, buru handiak, zezenak, eta... Laguntasunaren sekretuak ikuskizuna irrien lagunen eskutik. Horrez gain, zure herriko eskolako informazioa ere aurkituko duzu. Jaialdia otsailaren 16an izango da goizeko 10:00-tatik ordu 2:00 Anaitasuna kiroldegian. Iruñako Donibane auzoan. Baina nola lortu sarrerak, Marikalambre? Azpiko esteka honetan sartu, bete parte hartze horria eta bukaerako mezua inprimatu. Eta zure herriko udaletxeko euskara zerbitzuak bidali dizun gutunean, zehazten den eran, lortuko dituzu jaialdirako sarrerak. Horretarako gutuna bera eta inprimatutako bideoko mezua eraman. Sarrerak doain jasoko dituzten aurrek 2010 edo 2011 jaiotakoak, eta udalerri horretan erroldatutakoak izan beharko dute. Mugi! Udal bakoitzak banatzeko sarrerako kopuru mugatua du, eta sarrerak bukatu arte banatuko ditu.